Venga, laugarren erronka. Erronka honetarako bi proiektu sortu beharko ditugu. Bata izango da Microbyte txartelarako, izango da mando bat bezala. Eta gero, gure McQueen robotan sartuko dugun beste Microbyte txartelarako. Orduan bat izango da mandoa, bai? Eta bestea McQueen robota. Orduan, lehenbizikoa sortuko dugu hori McQueen eta jarriko dugu 4.1. Eta hori izango da hori telekomunikazioa, adibidez. Telekomunikazioa dituko dugu. Venga. Eta honetan sortuko dugu hori gure Microbyte txartelak dituen botoiaren bidez aginduak bidaltzeko hori proiektua edo. Orduan, lehenbizi jarri behar dugu radio, honekin hori blok hauekin jardungo dugu. Orduan izango da radio. Eta radio establecer grupo, nahi duzuena. Adibidez, grupo 0. Bai? Edo 14, berdin zait, adibidez. 14, venga. Bakoitzak jarriko duzue zuen zenbakia, bale? Segero beste txartelan hori telematikoki konektatu behar dira. Orduan zenbaki berbera izan behar dute. Orduan, entrada, al presionar el botona, eta esango diogu radio, enviar número, venga, lehenengoa. Eta pausita. Venga. Gero, al presionar el botón B, jarriko diogu bigarren zenbakia. Eta gauza dena. Eta A gehi B botoia sakatxerakoan, radio enviar número 3. Jarriko diogu hirugarren zenbakia. Vale. Eta, printzipioz honekin, gure Microbyte txartela telematikoa badaukagu prestatuta. Orain falta zegu, McQueen robotan sartuko duguna. Orduan beste bat sortuko dugu. Eta honi deituko dugu McQueen 4.2 telekomunikazioa. Eta sortu. Vale. Eta honetan jarriko dugu betiko lez radio establecer, eta hemen jarri duzuena, nik adibidez bestean jarri dut 14, pues honetan ere 14, konektatzeko, telematikoki. Vale. Eta honetan jarriko dugu al recibir radio, vale? Eta jan bargara, betiko lez extensiones bloke hauetara, McQueen bilatu, McQueen bilatu, eta McQueenen blokak erabil. Orduan orain, esango diogu. Falta zegu, sí, hori da. Sí. Toko otro. Eta, jarri behar diogu ere zenbakia berdin bat, rezaif, hau duplikatu aldezakegu, ez, pentsatzen nuen baietz. Zena nahi indut nik, hau. A ber, momentutxo bat. Bai. Ez, barkatu. Okertu egin naiz, ez da rezaif string jau. Barkatu. A ber. Atxerantz egingo diogu pizkat. Eliminar bloques. Vale, honekin da receive number da, bai. Eta orain, logika, sí. Venga, betiko lez. Variables ez. Zenbakia bat bidaltzerakoan. Receive number. Bat bidaltzerakoan. Orduan, motorrak aurrera egin barko dute. Honekin, gogoratzen baduzue bat zenbakia eman diogu,
A botoiari orduan. A botoia sakatzerakoan, aurrera egingo du, 180 adibidez. Gero, si no, si, gauza bera, kopiatzen dugu hau, duplikatzen dugu, eta bigarren zenbakirako B botoia dela, gogoratzen baduzue, izango diogu atxerantz joateko. Orduan gauza bera, baina atxerantz joateko. Eta bestela, hirugarren zenbakia izango zela, esango diogu gelditzeko. Orduan, honekin printzipioz izango genuke, hau izango zen McQueen robotarena eta bestea gure telemandoarena, bai? Venga, pues orain frogaketa egingo dugu. Bueno, McQueen robota piztu egin dut eta hemen daukat orain nire txartela. Nik konektatu dut ordenagailura, korronte bat izan behar duelako ere txartela. Baina zuek ere, McQueen robota ditugun pilekin gauza bera, sartu aldituzu hemen, eta mando bat bezala erabili. Orduan, printzipioz botoia sakatzen badugu aurrera egin beharko luke. Ikusten dugunez, aurrera egiten du. Agei be sakatzen badugu, gelditu beharko zen. Eta B botoia sakatzen badugu, atxerantz. Bai? Aurrera, atxera, eta biak sakatzen baditut, gelditzen dut.